Zazpi euskal herriek bat egin dezagun, guztiok beti gauden gu euskaldun. Zazpi euskal herriek bat egin dezagun, guztiok beti gauden gu euskaldun. Agur eta ohore euskal herriari, Lapurdi basena farsi beron gainari, Bizkaina far Gipuzko eta Arabari, Zazpian bat besarka logaite delgari. Dobla! Lindizka! Mika Trebac! Mika Trebac! Mika Trebac! Mika Trebac! Euskal Jai honetara, gaur egun berezia dugu Deban, eta poz-pozik gaude Euskal Herri guztiko beste 14 talde bildu zaizkigulako, efemeride garrantzitsu bat daukagulako gaur ospatzeko. Duela 50 urte, Deban egintzen lehendabiziko Euskal Jaia, frankismo betean, eta hura izan zen Euskal nortasuna aldarrikatzeko kanpo erakustaldi garrantzitsu bat. Ekitaldi desberdinak egon dira aste honetan zehar hemen bertan Deban, baina zalantzari gabe gaurko eguna berezia da, hain zuzen zuetako asko parte hartu izan zenutelako duela 50 urteko egun horretan, eta pozarren gaude zuen anekdotak, bizipenak eta emozioak konpartitzeko. Espero deguna da egun polit bat pasatzea gaur Deban, orduan izan zinatenak eta gaur etorri zaretenak, eta denon artean orduko espiritu hori, orduko gogo hori bizi barritu dezagun. Eskatu behar die, garai hartan Euskal Jaia. Latxambre, eta bera izango da agurra egitearen arduragun nagusia Debako abesbatzarekin batera. Taldetik ordezkariak etorri zaizkigu, eta udal korporazioa, Debako udaleko kideak prest daude oroigarriak banatzeko. Debako udaleko ordezkariak oholtzara igoko dira, eta baita nolabait ohargiren jarraipena edo izan liteken gurekai Debako dantzari taldeko kideak ere,
Eta banaka eskatuko dizuet taldeko ordezkariei, deitu ala, onera hurbildu, oroigarria jaso, eta mesedez, oargikoekin batera, eskilera hortara igotzeko. Beraz, prest bagaude, Portugaleteko Elai taldea. Bilboko Gaztedi taldea. Eta guk debako da izenean, eta horrez gainera, eskerrek eman nahi dizkizuegu, zueri oargi taldean bueltan garaizai eta gogora ditan, eta oargi taldekoei eta bertan parte hartu zenuten guztiei, Euskal Herriari eta Euskal Kulturari egin zenioten ekarpenagatik. Eskerrik asko eta upasua. Eta horrein berriz, Urekai dantzari taldeko Andoni Iriondo, garai hartan antolatzaile izan zen Iñaki Iriondo Zesterokuaren semeak hitz batzuk egingo dizkizu. Egunon, eskerrik asko, hemen bildu zeraten dantzari hor, ikusle, Euskal Herriko ibatoketatik turizan guzti. Eskerrak eman dantzariari egin duzuen lanagatik, hau prestatzea ez da erreza, eta zuek oporretan zauzten garaian prestatutako gauza bat izan da hau. Taldeak bat kanpoan bestia hemen, baina eskerrak emetan egin duzun lanatik nera etortzen eta gurekin orain dela 50 urte izan zen jai hau, izan zela hemen da Euskal Herria, Euskal Saretasuna, kultura, transmisioa eta gure nortasuna aldarrikatzeko izan zen jaia. Benetan, txalo bat, eskerrik asko, dantza talde guztiak.
Zazpi Euskal Herriek bat egin dezagun, guziok beti gauden gu euskaldun. Zazpi Euskal Herriek bat egin dezagun, guziok beti gauden gu euskaldun. Agur eta ohore Euskal Herriari, Lapurdi basena farsi beron gainari, Bizkaina